eta inokonen barri ez da ukin edo itxet ez da azaldu. Orduen, hemen deko gaur ikusai gero bai, pendoien, eskudoan eta banderien. Eta amaitzeko bai gureko neukez eskarrak emon, lehenko eta behin Bizkaiko Foru Aldundiari, egin duen tramitazio guztizia egitzik, tramitazio ilusien, hainbete txosten, hainbeste bueltan non behar izan duena, eta horretan Burgolarri aditudan Elisabete Etxarnobe diputadieri eta Josu Bergara zuzendari nagusizeri bai. Eta zelan ez Bizkaiko batzar nagusizeri, eurrepe bai zetielako batzordien onartu behar izan dabenak aldundi zen egin gizunekin eta gero banderien, eta gero osoko bilkuran onartzi bai. Eta hor, Burgolarri ibilda presidentia da nana otaldui, eta gero bebai, hemen eskualdeko bestein bat batxarkide bebai, da bat da danok esetuko dugune, bera aldun nagusia bai behar menderia mundekakoa, eta baitze baiari urtieta, lehenko foruko alkate eta baitze gurren eguneko batxarkide eta baitzeko Juanjo Gonzálezeri eta Juanjo Gonzálezeri eskarrak emon aurretik bai, gure konukez eskarrak emon, Muretako udaleko idazkarizeri Biotxa Fernandez Amparaneri, zazkine berak eta egiten dut tramitazio guztizen, bandera baten tramiti ez da egiten egunero, ezilero, ez urtero, eta, badanontzat izen da reto bat, ez da, eta, hori bai, eskartxoko da beren biarra, eta implikazioa tramite guztizen ikurrera eruteko, da jamaitzeko bai Juanjo Gonzálezeri, bexiologoari induguen txostena, etxize txosten horretan jasotzen duz bai, pendoien, bai eskudoa, bai banderi eta memoria historikoan parte bai, zedanak reki ez egitzi bet, zeba itzen adolan, zeba ez da nahitzen.